Esan idiok, joan zen igandean Jerusalengo tenplura otoitz egitera joan ziren bi gizonen parabola eskintzen zigun evangelioak. Gaurkoan Jerusalena bidean dagoen Palestinako hiririk zaharrenean, Jeriko hirian, jartzen gaitu evangelioak. Jeriko munduan ezagutzen den hiririk zaharrenetakoa da, eta 27 kilometrotara dago Jerusalen Israeleko hiriburutik. Jeriko inguruan jartzen du baita ere San Lukasek jaiotzaz itxua zen gizon baten sendatzea ere. Gainera, orain urte batzuk, Euskal Herriko abesbatz eta otxoteek gogoko zuten Josue, testamentu zaharreko gizona, Jerikoko arresi edo murallak eratsi zitueneko gertakaria aipatzen zuen kanta ederra. Baina gaurkoan, Jesus ez dator Jerikora inor zapaltzera. Baizik bai itxuarekin eta bai zakeorekin egiten duen topaketan, Jesusek onez eta biozabalez hartzen ditu bai itxua eta bai zakeo bera. Zake hori Jesusek berak personalki egiten dio dei, jende multzoa inguruan dela. Lotzaz erdizkutua dagoen zakeo zergaleri buruari adiskidetzu hauek esanez, zakeo, jaitsi berehala, gaur zure etxean gelditu behar dut eta. Egia esan, Jesusek zakeorengan zerbait ona eta berezia ikusi zuen onbait. Jesusen ganako hurbiltzera bultzatzen zion zerbait zen hori. Eta bere bizitza guztia diruari eta berazteari emana zeukan gizona, Jesus ezagutzean aurrez aurre bizitza beste modu batera bideratu daitekela pentsatzen hasten da. Agian, harako Jesusen esaldi baten oihartzuna etorri zitzaion zakeori burura edo zerbait horrelakoa, Jesusek esandakoa, zertarako du gizakiak mundua irabaztea, gero bere burua galtzen eta hondatzen badu. Honela, zakeo dugu Jerikoko bigarren itxua, Jesusek sendatuko duena, izan ere, zakeo diruak eta beraztasunak itxututa zeukaten gizona genuen, eta Jesusen hurbiltasunari esker, beste argitasun batekin begiratzen hasten da bizitzari eta munduari eta lagun urkoari. Eta hori naiz eta bera ezagutzen duten askok ezin ikusi dutela begionez zakeo, hauxe baitio evangelikoak. Denak marmarrean hasi ziren esanez, ara, pekatari baten etxera joan duk ostatuz. Baina zakeo, Jesus aurrez aurre ezagutu duenean, beste persona bat izaten hasia da. Ez dio axola jendeak marmarketa gaizki esaka jarduteari. Horrela, Jesusi aurrez aurre agertzen dio bere bizitza aldaketa jainkoari eta lagun urkoari begiratuta nolakoa den. Hauxe dio, jauna, nire ondasunen erdiak behar zu ematen dizkiet, eta inori ezer lapurtu badiot, lau alako bihurtuko diot. Ordura arte, beste personak eta herriko jendea zakeorentzat dirua irabazteko eta pilatzeko tresna bat bakarrik ziren. Baina Jesusen ondoan konturatzen da lagunurko behartzu eta baztertua gure zenide hurbila izan behar duela, batez ere injustiziaren bitima gertatzen direnak ditugula lehenengo lagunurko. Bibliak eta Josueren Jerikoko abestiak arresi edo murailak eratsi zituela Josuek gogora ekartzen digu. Evangelioak aldiz Jesusek zakeok bere barruan eta bere etxean zituen arresiak edo murailak desegin zituela eta diruaren morrontzatik askatu zueneko gertakizun pozgarria luzatzen digu gaurkoan. Modu horretara, zakeo kristauaren bizitzako aurkikunde handi batekin topo egiten du. Zakeo konturatzen da gure lagun urkoa
jainkoaren seme edo alaba dela, eta Jesus bera dugula gure anaiarteko buru eta seme nagusi. Gaurko mezu eder honek lagun dezaigula guztioi Jesusen benetako ikasle izaten.